Bigarrengo platerakin hasteko prest, ezta? Bai, Zein izango da? kaldereta bat prepauko dugu, bihirakin, eta begi handixet, esparraguak, eta zisak, eta Danetikan. hilar batzuk, udaberriko platerra. Hori da, osagaiak esango izkizuet. Malkoilarrak, sixak, begia handia, zainzuriak, gari zainzuriak, bieira eta arraiura. Lanean hasteko prest, Bai, eta hasiko gea garbitzen. garbitzen, hori da. Galantak ekarri dituzue biirak, Bai, nik uste igual lauekin nahiko. Lauekin nahiko, hori da. Bai. Eta goma dakae, itxia mantentzeko, ez da? Esango da. Hori da. Hori da. Hau izaten da neurria baita ere, erromezak erabiltzen duena. Zein, bai, Erromezak, bai, hori da. desde luego, hola buri ibiltzen. Peregrinoak, erromezak. Uste dura erateko ibiltzen zuela bere garaixan. Bera, Bai. karo, iturri batea jun, eta... Hori gaur jakin dut, Baina logika bat badu. Bai, logika bauka, baina nik zain Bai. zut ustet, no, seguru, Bueno, Me suena matematia haitu jotela. hau izaten da, ez? Neur gutxi gura bera gainen neurri hontakoa. Bai, Hori da. bai. Eta erromezak egitatu ditugu, eta pasatzen da, hemen kostako ibilbidea Itziartikan pasatzen da. Bai, txaurretik, batzako guri. Itziartikan, hori da. Magina jende pasatzea, bai. Bai, asko dabil, Bai. Aurtengo udaberrian pilo bat. No. Giote geho. Bai, Modan dagoen, no? Hori da. Baina, jende asko ibiltzea, bai. hori da. Bai, jende pasatzea Itziartikan batzuk, goizu asko pasatzea, ba? Ai, deban ez dugu kauko. Aurreo. Hori Aurra da. pasarri. Azu pentsatu batzuk zumaian ingo duela lo baitara. Batxane. Hori da. Eiteko goi baldezu zuk, noiz bait. Astixa berdu, Astixa berdu hortako ere. Ja, honen pixkatzen. Garbitu? Bai. Jende noizko. Bai, bueno, jarriko. Vale. Ni ditugu garbituta, Bai. Inungo deu, plantxa berou, hori da. o plantxa de sartaia berou. Zartaia bero. Tope. Hori da. Hori ingo txu, zuritu. Zain zuriak zuritu. Ondo zuritu, garbitu. Eta zuzenean zartagira, ez da? Eta zuzenien sartaira botako txu, pixka berotzeanian, olixo pixka bota, eta ingo deu, markau ingo deu, zeak, bieira. Bale, edarki ba. Hau berotuta dago. Olio pixka bat botako diot. Bai, Laxe nahiko, ez da? bai, neko. Bai, ja. Horra. Hori, pixka lehortu bari maiginu, hobeto. Hobeto, bestela, Hobeto. bakizu, betxu ze pasada. Bai, hori da, hori da. Hori. Hori da. Bueno. Baina listo. Vuelta man, ja, rei. Hemen eltze honetan, danak egingo dituzu, zera, Bai. danak bat, ez da? Danak bat ingo baino Danak bat. bakoitzak, nola, diferentzia daukan, denbora diferentzia daukan itxekua, Bai, bakoitza ingo dugu aparte. aparte. Orduan, Abekin daudenean, kanpora aterako ditugu, ez da? hori da. Orduan, honei markatzea jeunean, kurioso, Kolori hartzen duenean, atera, kolorea, hemen, hola xen, eta eta listo. listo.
Pixka jetxi, ez da? Bai. Hori da. Listo. Hone guendikan barrua gordinaka, baina ikutu bat geixo nola emango joen, ba... Dana bat egiten ditugu nian osagai guztiak, ez da? Bai, eta gelituko ondo gelituko. Hori da. Sua martxan jetxingo Bai, dut? baina apart hau, hain Hori da. esparraguak eta itxeko denbora gutxio berdua. O Hori da. temperatura gutxio berdu. Ez da, kolori hartuko geixo eta ez da Arki da. komen. Hori da. Listo. Hola, nik. Bueno, zurixak bai, moztu ingo deu. Euska esati desentiak, Hola. Ikusteko moko zatiak, ez da? Bai, bokaukuak Hori da. bezala. Hori da. Arrin, bale. Bai. Ez da isela kolore asko ikan hor. Simultanean salteatuta. Nola aldatu dan, barazki jateko era, ez da? Bai, asko aldau da. Asko, hori da. Hori azkenin oitxurak dira. Ohitura dira, bai. Horrek ez du nahi izan lehenoko gaizki dagoenik eta Ez, guain ez, ez. gertatzen nagoain hola geixo guztiakula. Bai, pentsatu zazu beste herrialdetako badakigu, guk bidaiatu dugu, handikan ideiak ere hartu ditugu, eta horrela osatu da azken finean, ez da? Bai, azkenien Hori da. danak, adibidez lehenoko frituenak jataifia, nire maman garaitxean eta bueno. Etzeon, hori da. Eta ezagutzen Hori- nahi pixkanaka, bestien ohiturak, eta pixkanaka nazten jun joera aldetikan. Hori da. Hori da. Baina, bueno, beti pixkatel duin berdiu, bertoko temporadako Hori da, garaiko platera usteko bertoko generuenak eta, hori da. Listo. bueno, hau jaten goitxu. Bata ingo dituzu, eharki ba. Bai. Platero benetan hola berezia, hola salteatuta da, eta Bai. nondik noa okurritu da horitia. Bueno, hau da pixkat garaiko plater fresko bat da, Hori da. barazki freskoak, garaikoa da. Hori da, bai. Nondik hartzen duen, gixetan, Bai. ez nizuke jakin gozaten, baina, bueno, garaiko generuekin indako, saltutako, Platera, hori da. plater bat, hoxe. Eta gero bezeroak onartu dute, eta hau garaia iristen danean, jartzen dezue, Hori derri kartan, horrekua ez da? da. Hori derri horrekua bezeruak onartia, Hori da, bai. ez dela jaido. Gaina askotan etortzen zaizkigu eta gauza asko igual ez diut denbora ematen kartien ipintzeko eta esate du. Badakizu zerbait berezia, zerbait desberdina eskaintzeko moa. Bai. Eta bai, baditut hola barazkiak salteatuko eskizut, arroz gorringo bat ipiniko dut, hola jarriko dut, eta beira, ez? Hori da pixkat. Bai, kartetik kanpo askotan eskaintzen dira gauza desberdinak, ezta? Bai. Bai. Hori ja geotako geixo matea, karta... Base bezala dakau karta bat, hori da, bai. Baina gero pixka da, Bai, momentu hori da. zer daukazun, Hori da. zer dauan Bai, merkauan, igual biru razaio, Bai. razillo dazkazu, eta bueno, hori eskaini, eta beti ez da danetik da orduan hori da pixka merkauko bai, produktu egin ibitzezea, eta orduan Hori da. hori hona da, ondo. beste platertxo bat, hemen txen, ez da? Hortxe Aldamenean, bertan, bai. harki, hortxe aldamenean. Eta hilarrak zuk aletu dituzu, o nola da? Ez. Bi aukera izaten dira, ez? Oie, aletu lehizk gehiago, baina nik aletuta erositu. Hori da, Bai. hori da. Eta hilar malkoak izaten dute, batzuk, kabierra omen da. Kabierra gauza bada, Baratzakua. baina baratzako Claro, kabierra claro, omen da, ez da? claro. Hori da. Bai, hori gordinik ganeko zu, da, Bai, oso goxua. hori gordinik gane. Estimago da gaina, jendia Bai. gaztu guztatzeko. Eta geixo lago. Porque haure adibidez do, barrua gordina do. Eso. Bai, gero Baina utzitzen diolako denbora pixka bat, azken bukaerako. Epeltziekin bakarrikan jain da do. Hori da. Epeltziekin bakarrikan jain. Bi, pixka genut jatea, gero Hori da. kalkulatu berdalako, azken ikut Utza, hori. bai, danak batea eukitzeko momentu utza denbora. Bueno, a ver. No, kanpoa. Vale, Hori da. egingo dugu. Hala mar. Begien. Hori da. Txibi handila, o begi handila. Begi handi bat, bai. Hori da, bai. Azalak endu indiezu, Bai, kendu indio. Bai, Bai, porque guain hau inberdio markauko dugu alde batetik buelta Bai. emango jo, eta orduan arrazoi horretik kendu jo. Bai. Baina, Hor bueno. txibilekin izaten da, batzuk azalakin aio, besteak azalak endu egiten ditu,
Azalak egin nahi guz eskit, txikixak eta adibidez azalak egin jartzen txut. Nire azaltzalia naiz, bai. Baina nola geho kiriluta eta dagoen da barra, geho gelitzak gauza arraba bezala, horrek egin duiot, baina bestela. Bai. Pentsatzen dut zein bertzu, baina isilik ongo naiz, bukaer arte. Bueno. Indizkot, marra batzuk indizkot, geho gelitzeko zatituta bezala. Hori da. Ja, orduan gelitza, bueno, azkenien berdina da, ez da gainongo berezitasunik, baina, bueno, diferente bat bezala. Oso originala. Oluxo, pixka botako jau geixo. Gu, momentu honetan badakiulako txibila dala, baina bestela ikusi ezko, horratu daztatu baino lehen, askoek ez dakiz zer. Claro, horrela ikusten dut, zer ote da. Txibia berdu, baina, bueno, hau itxeko ere txibia pixketa ondixa berdu. Bai, hori da, bueltazu hartzeko. Txibia ondixa berdu. Bai, txipiroiak zenbat joku ematen digun programa hontan. Daneako da. Daneako, Era guztita ikusio eta ohandikan ikusteko aukerak izango ditugu. Generona da, eta. Oso generona, joko hondikua. Generona izatian. Hori da. Emekin bitxeu. Xixak, pixkat ingo Tenen gure xixak. Bai. Oso ikan ez da, bate hauzi gabe. Bueno, txikixak aukera ikutelako, Hori da, handile izan ezkio, Handile izan ezkio zaite jun Baina, bueno, txikixak aukera ikut, pixka politxo gelitzei alako, baina... Txikilak eta politenak aukeratuko zenituen ez da? Bueno, politenak, bai ez dizatarnak izango ez, baina... Ba, hau ez, politxak guade, baina, bueno, ez gazte hau. Gaur hau betokatu dira. Gaur hau betokatu dira. Hau ingo deuna da, zatitxu ingo da. Bai. Geho jateko eta gelitzeko komoduo, errexo. Horrek. Ikusezu nola gelitzen hemen, Pili? Nola gelitzen pixka gutxina eta pixka zinda. Orduan ikutu utzakin ja, geho, inda hongo. Arreke, listo? Bai, guain orduan ingo deuna da, ja danak botako itxeu. Listo, dana bat. Ez, ja danak botako itxeu. Dana barrura, arkiba. Dana barrura botako itxeu. Hori da, dana batein. Hau dana botako itxeu. Haueke bai. Zeu goitxua, Haueke bai. Azkenengo momentuan, Bai, jazta. hilar bankuak. Azkenekoan, porque guen botako jau, me pixkatekin. Zalda, zeuk eginda? Bai. Arraiz zalda, ez da? Arraiz zalda bat. Bai, ezalakin da buruakin, egozi eta listo. Fume eta arraiura ezaten deun askotan, hori da. Hau do, utza denbora lagako ieu. Eta eltzea hausen izango ditzake. Hori da. Botako jau, gixo tanto bat. Bapatzeko. Eta gatzakin nola guaz? Buen proben bihar. Buen proben bihar. A ber. Gio hauek nola pixkatian reduzitzen neongoan. Hori da, bai. Ba orduan, gatz puntuan hobeto azkenien jartzea. Azkenien jartzea. Porque hasieran jartzezu, gio reduzitzeizu eta gio azkenien gazitzu itxezeizu. Hori da. Eta orain, beste pixka faltaldu. Beste minutu bat, 2 minutu? Minutua, Minutua. Bai. Minutu horretan, nahi dizuet, esan, bazalai jatetxea izan dela, kolaboratzailea, patrozinadoria esaten dana, azken, jundan urteko, 2013 urteko irailean, estropetan, neskak irabazitako banderan, ba hori, izan da bezala, patrozinadoriak, ez da? Bai, babesletako bat. Babesletako bat, hori da. Sumaiko emakumeak irabazi zuten bandera, eta beraiek izan dira, laguntzaileak, eta zuk izan da, babesle, ez da? Bai, babesletako bat. Ba hemen, egia izan da, illa ekarri dugu bandera, baina, bueno, pentsatu dut gaurko batikan txikiakin balekoa dela, ez da? Bai, hori behaiek erreala ointziun. Zuei. Bai, nautxin eukitzeko, pixkat akordatzeko bezala. Baina ikusten duten pare bat aztian horrela autentikoa esaten dana, ez da? Geixo, hilabete batzutan. Hilabete batzutan, ez da? Gaun bulta arte hori genu, da, jo, ja. Da, hemendikan, Zumaiko emakume arraunlaiak zoriondu, eta hola jarraitzeko esan. Bai, hola segitzen dugu. Aurten ere, izango zehazte, babesle baitare, ez da? Aurtengo kontxan, eta, bueno, temporada guztian. Baitare. Hori da. Aztuerte hon. Eta, haizu, mantal dotore hau, hemen ikusi duzu, Euskal Jai eguneko gona, eta gero gainetikan mantal dotorea. Bai. Hori da, norbaitek egingo zuen hau eskusin egin dakoa da. Hori amak indakua da,
Amak. Eta Ama Angelik. bai, Bai. eta nire Andrian amak erakutsitea, itxe. Eta nola izena guen egite guena, baina gantxilua ez da, baina... Bainika da, bainika. Bainika. Hori da, bainika. Ez dut asko segitzen kontu. Izugarrizko eskulana da, eta hau... Lan handuxe hauke, bai, gauzak. Hori da. Ama Angelik egin, eta Magi Arreba Mirenek erakutsita. Bai. Oso ondo. Ba, biloi, zorionak, hau erakusketa, dotoria, lan handikoa eta erakusteko mokua. Hori da. Hau, ja. Horixe. Aquí. Hauek ja inda dauzkau. Orduan. Hori da. Hori da, ba ikusten duzu, txibila, beira, zainzuriak, gari zainzuriak, malkoilarrak eta xixakin egindako eltzea. Benetan, ba, itxurenuko. Horixe. Saltza bizketa ipiniko diozu, bai, baina aurrena hauek kendin gutxut. Bai. Ater baten. Bai, honeatea. Hori da. Eta gero murriztu nahi dezu saltza pixka bat. Bai, saltza pixka murriztu guen, baina ez nahi behau geixo goztia. Hori da. Hau ja ez nahi geixo goztia, porque ja hartu du bere puntu hartu du. Eta platerak ere nahiko neurri honekin ere nahiko. nahiko. Dalpa, bai. Hola xen, oan zuen pixket indarkit eman. Ondo ia moldatzen bideo hemen, Aiga, gero harra ere bakau da, Bai. Oan giro hona zantzu eta gaurko honetan daztantu, kanpoan daztatuko dut. Vale, ondo. Hori da, giro hona dota. Ondo. Ahí va. Listo. Erki ba, entzun dezue. Gure xefaren azken ikutuak izan azkar-azkar eta dazatuko dugu kanpoan giro hona dota. Bieirak garbitu eta oliotan gorritu. Zainzuriak eta gari zainzuriak zuritu, zatitu eta banan-banan salteatu. Begia handiari marra batzuk egin eta frijitu. Biribildu eta zatitu. Xixak oliotan salteatu. Osagai guztiak bat egin. Ilar malkoak gehitu, burruntzalikada bat zumeta bota eta guztia aurkeztu. Hau da momentu ona, daztatzeko. Dotore hemen, urreratuko dut. Ze kollara dotorea. Hau zer da, zilarrizkoa da, ez da? Bai. Hori da. Txun, Muskua. Oso goxua. Osagaia banan-banan, eharrak. Eta danak bat egin da, oraindikan ere, zango ginuke primerakoa. Zoragarria, bai lekuare bai, baina platera nola ez. Esan da bezala, primerakoa dago. Kotzon, ikusi zaitugu, sukaldean, finasko, eta Maribi, zuk zer egiten duzu etxean? Bueno, bai nik eta bai nire koñata Kotzonen emaztiak, hainizek, jendia aten ditu, pixka rekomendau, erraxa da guretzako pixkate zautu ezkeo nolakoa da, nola bakion sukaldiek ondo respondutuko bla, ba. Hori da. Pixka jakin zer dan, barazki salia dan, arraina, aragisa, zerren gogoa dakan, pixka nobedadiak eta esan, kantidadiak eta, errazioko oso handu dia, eta orduan, jendiak afanien eskatzu eta gero gehiago izatea. Hori da. Zaila hau pixka. Aste guztian pasatzen duzu kartan, eta gero asteburutan, eskontzetan, izaten da egun bat, eskontza eguna, baina egun hori iristeko magina kontu, komendio, eta egun aurreko egun horietan lan asko, ezta? Eta bilo jartuten duzu. Bixak, hainizek eta bixak, ez eskontza bakarrekan jaunartziak, aitoran urtia diala, edo zer gauza ospau berdala, Era askotako taldeak, ezta? Pintadak, hori da. Hori da. Gaurkoagatik bagoaz, baina bihar hemen izango gaituzue ordu berdinean eta Gotzon beste bi platerekin, ezta? Bai, Hori da. Bueno, txin eta bihar arte. Baina. Ondo izan, aio.